Urte gogorrak izan ziren horrek Zornotzan, ez da? Gauza asko pasatu ziren. Oso gogorrak, oso gogorrak, oso gogorrak. Ni beti esan dut, segaitik ez dugu hitz egiten horretaz, inguru baten, zer gertatu da. Zer dau, pila bat gauzen, esateko, pila bat gauzen, pila bat. Ba, betu, los hermanos irakulistarrak, hiru barrure, hiru neba, hiru anaiak. Beren aizpa Josune, Banigaz, gueten ginen, a dar una vuelta por la Salve, a ver qué encontrábamos, y no encontrábamos nada, porque no estaban allí. Arek egoten ziren, goizen, Indautxu, con la Guardia Civil, Indautxu. Betu zer, eske, dauzan beste goze, agertu ziren ikote bi gure etxean, que eran catalanes. Eta nire ama, Lore del Marren egon zanean, zeu zer zekien. Eta esatuzten, horrek ez duzti ematen niri, pazientzez, badakizu zer entzuten. Esatuzten, ¿y qué tal está la canalla? Eta la canalla debe de ser la familia. Eta amak entzune jotzen hori, eta zauen, honek ez direz gauza honik, Eta gero, nire zenarra eta egon zirenean goizen, en la policía de arriba, ikusi euren plazan a los dos tipos, tipo bizekarek, berbaiten guardas obilecas. Así es que, nire amak, solamente con la canalla, saben, estos no son buenos. La canalla. Baina urte gogorrak Zornotzan, ez da? Oso gogorrak izan dire.